Ni Pili naiz, Donostiako naiz, orain Mutiloan bizi naiz eta 65 dauzkat. Ni Gonzalo naiz, Pasai San Pedrokoa naiz, eta orain Mutiloako bizi naiz, eta 73 urte dauzkat. Ni Tsunami naiz, Tolosakoa naiz, bizi da Mutiloa naiz, eta urte 77 urte. Ni Mari Carmen naiz, Ordizian jaio nintzen, baina orain Mutiloan bizi naiz. 74 urte ditu. Jubilatu